orain, abiatu dira. Makur eginda Garmendia patroia. Eta estropada handia egiteko gogoarekin hortxe dugu, hortxe da Libia ontzia. Pasai San Pedroko ordezkaria San Miguel liga honetan. Esku altxatzen dira San Pedroko. Arazoren bat, arraunen bat. Hauzi edo tira ba orain egin behar dutena da hortik erretiratu eta gero abiatuko da Castro tostaren bat irudienez. Gero jarraian Orio, bien bitartean hortxe dira San Pedro tarrak. Aitor Baldabera ardura guztiak hartzen ditu Aitorrek. Bai, beha prestatzaile da, eta nik ez dut pixka prestatzaile da parte bat taldean veteranoenare bai. Gau klubeko gizon garrantzitsu batek esan dit, ikaragarria da, gizon honek duen indarra hemen. Hemen da Messi, eta nik esan bai, Messi eta Guardiola, dana batera da bera. Entrenatzaile, kapitaina, arraunlaria handia, dena da.